Datozen egunak desberdinak izango dira aurten. Osasunetxetik hainbat aholku eman nahi dizkizuegu. Lehenik eta behin, COVID-19-aren sintomarik edukiz gero, edo froga baten emaitzaren zain egonez gero, ez inorekin elkartu. Ez ahaztu eskua garbitzeaz, ura eta xaboia edo gel hidroalkoholikoa erabili dezakezu. Zaindu metro erdiko distantzea, eta ahal izanez gero aire zabalean elkartu. Maskara erabili une oro, bakarrik kende zakezu, edateko edo jateko unean. Naiarra Izagulina, Donibaneko Erizaina. Kontuz elkarrekin zaudeten denborarekin, ez luzatu gehiegi. Talde txikietan gelditu eta ahal izanez gero jende berberarekin. Ez partekatu maitresnarik, edalontzirik, platerik edo mokadurik. Gomendagarriena da ez erretzea, baina erretzekotan hobe da aire zabalera ateratzea. Gogoratu, zaindu zaitez, zaindu gaitzazu. Aurora Salaberri naiz, Erizaina. Zure konpromisoarekin lortuko dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Vamos. Aurrera.